dan, baina garrantzitsua ze kontatzen duen da. Bai. Bueno, kasu eginez, beti oso ondo aholkatzen dozulako, kasu eginez hartuko dugu eskuartien komiki hau. Behin hasita... Bueno, beste komiki bat, eta ja etxera etorri gara. Eusklabo Alaiak, Asizko Urmenetak argaitaratu berri duen komikia dugu. Bestelako proposamen bat da, ez dauka zer ikusirik. Bueno, seguramente ikusleak ere Asizkoren traza ezagunagoa egiten zaigu, ez? Aldizkari ezberdinetan bere komikiak ikusi ditugulako, telebistan ere, noski. Eta, bueno, komiki edo parodia politiko bat daukagu hau, Esklabo Alaiak, eta berak kontatzen digu argazki bat egin nahi zuela Euskal Herriak bizi duen momento historikoaz, ez? Eta berak esaten du argazki distorsionatu bat dela egiten duena hemen, distortzioak laguntzen duelako ikusteko, ikusteko eta gure burua ezagutzeko, ez? Esklabo Alaiak kontatu zigun aurkezpenean Arriaga Antzokian ekoiztutako opera batetik datorrela, Los Esclavos Felices. Eta horrela ikusten du Asizkok euskaldunak edo esklabu kontzientziarik gabe posik eta lai bizi garela, baina esklabuak izan da. Eta horretarako Robinson Crusoeren novelaren parodia bat egin du, Esklabo Alaiak honetan, baina bukaera zoriontzua jarri dio. Irudi batzuk ikusten gabiltzerako bai? Bai, irudi horiek dira Esklabo Alaiaren komikiaren pasarte batzuen oinarritutako antzeslan bat edo pasarte batzuk jarri dituzte. Eta, bueno, esan bezala, bukaera zoriontzua jarri dio komikiari, libre eta zoriontzua izan gaitezen, eta ez esklabu. Bueno, gomendagarria ere, guztiz desberdina, bestearekin alderatuta, eta esan datorren aste artean Bilbon egongo dela Esklabo Alaiak aurkezten, Kafe Antzokian arratsaldez. Egon zen Bilbo hirian bai, zurekin elkarrizketa egiten, Antzokian daukazuen irrati horretan, aurkezpenak egiten, zer kontatu zizun, eta entzungo dugu, bestak beste esan dakuen martitzen sesio bikoitza izango du gainera, goizez, eta arratsaldez aurkeztuko du Esklabo Alaiak, eta amua bota diogu Asizkori etorteko arratsaldien osa hora, eta baita esan digutegi esan, placer bat da beti Asizkorekin egotia. Gustora, Esklabo Alaien honen inguruan. Seguro baietz. Bazara komikizali, Jokin? Gaztetan